Bueno, Mari Carmen, zuk ere mentxe duzu zure postutxoa prest, zer moduz da oraingoz goiza? Bueno, goiza lasai dihua. Goizien jendia loiteu, eta oain dator jendia. Egoaldi hona dago, eta animazio handia dago, Ikusten dugu hemen babarrun asko dituzuela, zuela handutakoak aldira. Bai, hemen puesto dauden guztiek etxeko babarruna dira, 3 babarruna dira. Lana dute ez? Prestate haue guztia lantzen, gero zuritzen, eta bar. Bai, hoxe dala, udara guztia hori zein kontoinoi pasa, eta oain saltzen lan egin behar da. Baina ikusten dugu hemen atzen txapel bat ere baduzuela, ekoizleen lehiaketa irabazi zenutela 2007 urtean, horrelako sariek ere ilusio egiten dute, ez? Ilusioa handia, aurrenekoa 2004 urtean izan nuen, eta harritzekoa da, ze poza sentitu nuen, hoi, ezen ja esplikatu. Ja bigarrengo erresa eman nuen, baina aurrenekoa ilusio handike. Egindako lan guztia bere sari izateak ere horrek merita asko du, ez? Bai, nahi izatea, gure lanan sarila, nik jainko juxo eskatzen jot beti, gure lanan sarila eman dezala. Aurtengoan aurkeztu altzarete lehiaketara? Bai, hor daude gure babarrunak ere beste egin zainen jarrita. Beraz, urduritasun pixka batera izango duzu, ez? Ea zer gertatzen den edo? Bai, beti, alik eta dena ikusi arte, naizta gure artean, urte askoan egian honekin lan egin, beti ematen zuelako puntu bat. Al son de la primavera, el invierno se calienta, el otoño se desnuda y el verano se despierta, cascabeleando la vida y al trote la eternidad. El amor es un latido que no deja de sonar. Al son de los cascabeles, los domingos en el cielo, se confunden las canciones, los milagros y las flores.